ekainaren 3an, prentsan azaldutako informazioaren arabera, Kapitalen erdik urte bukaerara arte hartu du erabakitzeko Irimo mendiaren etorkizuna. Oraindik ingurugiroari begira posible den edo ez hau egitea ez dakiten arren, orain dela aste batzuk jada enpresa hasi zen materiala ekartzeko logistika lanak antolatzen. Eta enpresak asmoa du lanak urte bukaeran hasteko. Guk, Meaka Irimo Herri Plataforman argi daukagu enpresa pribatu batek ezin duela erabaki denona den mendiaren etorkizunaz. Besteak beste, jakin badakigulako Irimok herriari egiten dion ekarpena eta eskaintzen dion onura ezin direla neurtu, ez eurotan, ez da megabatiotan ere. Gainontzeko ekimenen berri, eta animatu nahi zaituztegu gaur bezala parte hartzera. Nire bizitzari lotutako bihotzeko lekua. Nire aita senaren errautzak ere bertan dira, eta nireak ere bai, bertan izatean nahiko nuke. Irimo zer da niretako? Nire bizia. Pena galanta da halako leku eder bat gizakiren diru beharrak suntsitzea. Guretzat Irimo deskonektatzeko era naturala eta gozatzeko aukera on bat da. Horregatik hainbeste aniztasun duen mendi bat apurtzea pena galanta iruditzen zait. Norbait konturatzen alda natura gabe gizakiok bizirik ez daukagula? Eolikoa zertarako. Bizimodua ez badugu aldatzen, natura txikitzen. Bakien dagoena, bakien la. Ez da diruik naturak ematen diguna erosteko. Hori urten dago. Arazo batek kezkatzen gaitu, begi bistan dago hori. Makroproiektu mehatxupean, aurkitzen da edon hori. Mugitzen gera nola kalteak, sortuko digun askori. Sortuko digun askori. Plataforma hau lanean dabil, suntxiketa gelditzeko. Garaiz gabiltza erabakiak, beharrei egokitzeko. Beharrei egokitzeko. Cámara,